gertatu zain aikakina, bertsolaria kristona dala, enteratu nahi alaina. Hau zer dugu zagardo daiak edo eskola. Segi aurrera! Gainenak kriston doinua, bertsolaria ibaina obia. Agardoarekin zeru besterik ezen espero. Unatak jarritzen benez dago kola edan da ezkero. A ver, verso va a botar la hostia. Horregatik anikasota, gaur hemen Horrekin enredoa begiratu azkeroa. Ote dugu hau irakaslea edotako zineroa. Aitora zika izkankari, izkairi buru kiberak,